Ariketa hau luzeegia da bideo bakar batean egiteko, eta ingo duguna aurrekoan egin dugun moduan. Lehenengo 3 ABC ariketak bideo baten, eta gero DEF beste baten. Hemen ariketan bebai arrazionalizatu behar dugu zatiki hau. Zer gertatzen da kasu honetan? Kasu honetan daukagu izendatzailean erro karratu bat, baina batura batean. Bidertu behar dugunez zeozereaz erroa desagertarazteko, hemen bidertua nabarmenak aplikatuko ditugu, eta erabiliko dugu aken B, bidera gehi B, berdin akarratu ken B karratu. Hemengo bat izango da izendatzailean agertzen dana, kasuetan batura. Orduan, kenketarekin bidertuko dugu. Eta geratuko da. Bat gehi erro iru, bider bat ken erro iru. Eta goian, iru bider bat ken erro iru. Lehenengo, egingo dugu izendatzailean agertzen den biderkaketa. Eta horrek beti inbuten dau, gogoratu, hau, ken hau. Lehenengoaren karratua, ken bigarren karratua. Kasu honetan, bat berbi eta erro iru berbi. Eta goian, biderkaketa ez dugu egingo oraindik. Zergatik, behian izendatzailean agertzen den eraiketa egin ondoren, batzutan, simplifikatu alda bidertzen dagoen zenbakiarekin, eta orduan biderkaketa hori ez genuk egin behar. Ez bada bakarrik. Orduan, iru, bat, ken, erro iru. Behian, zer gertatuko da? Bat, ken eta erro iru berbi, ken iru. Eta goian gertatuko da, lengo moduan, iru bider, bat, ken, erro iru. Behian geratzen da minus bi. Orduan gertatuko da, minus bi, eta ja, goian, kanpoan dagoen iru hori, biaz ezin denez simplifikatu, orain bai ingo dugu biderkaketa. Beraz, iru bider bat, iru, ken, iru, erro iru. Gogoratu, izendatzailean agertzen da zen minus horiek flota itzen dabe. Hau da, egurrezkoa direnez, gora eraman behar ditugu. Edo, ipiniko dugu, edo, zatikaren aurrian, edo, zenbakitzailean sartuta. Orduan, goikuari ikurrak aldatuta. Orduan, minus iru, gehi, iru erro iru, zati bi. Edo holan, edo holan. Zuek erabaki. Baina, holanik, ez. Beti, gora eraman. Bigarrena. Bigarren honetan berriro daukagu. Arrazionalizatu behar dugu, eta behian agertzen den eraiketa kenketa bat da. Beraz, bideke horren barmen hori, aken B, bidera gehi B aplikatu nahi dugunez, kenketa agertzen denez, batuketarekin bidertu behar dugu. Beraz, bider bat gehi erro bi. Ariketa hauetan, holako zenbakiak, antzeko zenbakiak agertzen direnean, sarrutan dira nazateko modu. Eta batzuk, egingo duzu, goian ikusten duzunez, batuketa, orduan kenketa ipini. Ez. Behian idazten dugunaren bardinak goian ipini beharko denuk. Dagoena horren bardina denez, bidertu beharrean holanik, egingo izango da, ipini berbi goian. Berdin dio, baina hobeto lanik. Orain, bai goikua eta bai bekua egin behar dugu. Behian, lehenengoa berbi, ken, bigarrena berbi. Eta goian horren karratua. Beraz, bidetuan nabarmenaren formula aplikatuko dugu, beraz lehenengoaren karratua, gehi bigarrenaren karratua, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena. Orain, dana garatuko dugu, eta da, bat, erro karratu bi gehi bi, berbi, bi, gehi bi erro bi, zati, bat ken, erro karratu bi berbi, ken bi. Kontuz hemen goian, bi hauek batu ingo ditugu, baina honekin ezin dira batu.
ezin du bat gehi bi, bost erro bi ipini. Hori ezin da izan. Geratuko da. 3 gehi I erro bi, zati diken bat minus bat. Zati minus bat, egiten duguna da, minusa gora eraman eta bat hori desagertarazi. Minus bi izango bazan, ipiniko denuke edo minusa hemen edo goian. Baina bat geratzen denez gero amaieran bat hori desagertzen da, zati bat ez da ipentzen inoiz, beraz minusa goikuei, orduan minus 3 ken bi erro bi geratuko da. Eta orain C. Eta beste honetan, lehenengoaren bardina. Batuketa bat dukagu behian, beraz, bidetuko dugu kenketarekin. Goiko erroa, bidetuko du bider erroa ken bat. Behian, geratzen da, erroa berbi, ken bat berbi, eta goian, bidertzen badu, geratzen da, erroa berbi, ken erroa. Orduan, orain, erroa berbi geratzen da A, erroa, eta behian erroa berbi A denez, ken bat. Ezin da simplifikatu, ezin dugu goian atara bidekaikun moduan, behian agertzen dana, ken bat, beraz, holanik geratzen da.